jartzen dizuet truku bat, bai? Hemen ikusten duzue karta guztiak gora begira daudela, bai? Eta hemen dago gure birusa. Gogoratu, hau da gure birusa. Hori da. Eta birusa jendearen artean sartu da. Bai? Hemendik. Eta hemendik. Eta hori da. Eta etxean geldituko garenez, pixkat gora bera, eta gure birusari buelta emango dio. Zergaitik ez zauden nirekin, ezin dut jasan, ezin dut ulertu. Milaka arrazoi korrikasika, inoiz ez gelditzeko. Itxaropen hitzek ez dute balio. Otsoa Benito nahi, jan egingo ditut koronavirus. Baina badakit hor zaudela, izkutatuta nire bihotzean. Ta agertzen zara laboan kantu zarretan, kalapatzako olatu borditzetan. Ez zaitut inola berriz galdu nahi laztana, baina goizeko ilargia bezala ingandik urruntzen zara. Animo, ekipo! Etxea mai, baina mugi gorputza, denon artean lortuko dugu.